Hemen txenabil. Joseina Etxeberriak saio berriaka, 10 toten. Eta, aber, harrapatzeten. Hemen, ez dut harrapatzen. Ez dakit gaur jaiakin ibilikoan, edo... Eguerdion jaun Andreok, eta gaur batez ere eguerdion Joseba Arginan hori. Nire programa berriaren bila dabil Joseba, eta oparitxo bat egingo diot. Bertatik bertara emango dizkiot, saioari buruzko argibide guztiak. Venga, guazen. Joseba, utzila gurpiltxo alastai, ze gaur... Hanka pausu aldatuta harrapatu zaitut, Guztiz. Onge etorri, Joseina. Eskarrik asko, Joseba, eskarrik asko. Banekien, irratia magikoa zela, baina enbeste año... Magiko, nafarrek esaten duten bezala, magiko. Magiko. Gaur, Joseina Etxeberria, Zukal herrian. Ona! Kaixo lagunak, eguerdion, eta Joseina onditja ongi etorri. Igualmente, eskarrik asko, Joseba. Zuri agotzen zutia, matu egia esan, irratia saioa torri zaigola. Bai, benetan. Bai, bueno, dudik gabe. posta naiz, polita da. Alako identifikazio polita dia guretzat. Irrati saioko aurkezle bezala presentatzen zea, o DJ-ja? Bueno, denetari bizkatxo bat, ez da? Bueno, irratiko aurkezle ba naiz, DJ lanak ere egite ditut, bueno, denetarik egite ditut bizkatxo bat. Batez ere, irratiko DJ-a, horretan aurkezten. Ona. Bueno, esaten dute irratia magikoa dela, ala. Bueno, ez dakit magikoa de, baina, bueno, gutxienez magiaren bat egiten du. Niri 36 urtez aguantatu, no? Hori nahiko magia egitea bada. Bueno, telebista zategoetan agezurra dala. Bai, Zukaldeko saioak ez. Irratian ere badago gezuki, baina gutxi. Normalean dena egia, irratian. Bueno, irratiko doinu batekin, bueno, zure ahotzen da, ja irratiko doinu entzuten da, baina nola esango zenun gaurko errezeta, adibidez, bakallo eta zigala arroz saldatxua. Jo, ze pinta daukan. Ze pinta ona daukan. Bakallo asko gustatzen zait, asko gustatzen zeki zigalak, arroza zer esanik ez. Bueno, plater mundiala daukagu jaun Andreok hemen mai gainean jartzeko prest. Alde batetik bakalloa daukagu, zigalak ere prestatuko ditugu, eta guzti hori arroz saldatsuan. Joseba, gaur bai egingo dugula magia. Eta zuekin Joseina Etxeberria. Bueno, lagunak eta Joseina, garatuko izuet pausuz, nundik noa ibiliko gehan arroza biteko garaian, vale? Esan duen bezala ingo dugu arroza bat bakallua eta zigalakin, eta saldatxua, ez dugu lehorra utziko, kasuelan ingo dugu. Eta ingo deuna da, lehendabizi, bai tipulina, baratzuria eta piperra ondo goxatu lapikuan, behin goxatuta daudenean, ingo deuna da tomatia bota bertara, raiatuta, gero ingo deuna da piperra utza bota, arroza bota, goxatu pixkat, eta salda gehituko jo. Baina hemendak hau ja arraiz salda, baina aberaztuko deu, bakalluan azalakin, eta baita zigalen buruakin, eta oskolekin, zapore gehiago hartzeko. Eta gero hemen zigalan mamilakin, ingo deuna da, ontzen utzi limoian birrindura pixkatekin, ingo ditugu sartaiti pasa, prejitu, arrozan gainen jarri, eta baita ere gainen jarriko jo alioli bat. Bat zuri, arrautz, ospin, eta oliokin, aliolioa prestatuko deu, eta puntutxo batu gainen jarriko izkio. Eta gero mentxe gaur egun ikusi, eta arroza jaten gatu. Bueno, ze pinta dugan. Gauza egarra. Bueno, zukalden ze moldatzen zea, asko haritzen zea? Bai, baina hain gauza sofistikatuetan enaiz erortzen, Ez. Oso presakako gauzak egititut, egunero arratsaldeko bostetan bazkaltzen du Joseba. Benetan? Arratsaldeko bostetan. Laurak arte irratian lanean izaten naiz, gainera ez dut aurretik bazkaldu nahi izaten, ze bestela gero lokartuta egongo nitzateke. Eta behar du tensio. Nik uste nula bilbotarra behandu jate zuela. Bai, begira, ata hundarrek oraindik beranduago bazkaltzen dut. Arratsaldeko bostetan, eta emazteak nirekin batera, Hori bai, iristen gara etxera, 2 leoi izango bai. Bueno, egia zan, nik etxian gauza xumeagoak ditu bakarkan hemen gora etortzen naizela. Bueno, martxan jarriko gea. Hemen, martxan jartzeko, betu, tipulin hau txikituko zu? Bueno, saiatuko Sustarra eta txortenak endu, lehendabiziko geruza eta lauki txikitanin. Jo, Joseba, alare kutxillo txiki erabeliko, ez bazazu importa. Oben moldatzen zeana. Bai, ni piperrak zuritzen jungo naiz, ateako batzu ja, eta saldare martxan jarrikoet. Vale. Bueno, ez dakit... Oso ondo. 10 toten. Ze, saio berria.
Martxan zaudete ja. Bai, ari gara, ja lau atal eman ditugu. Lehen da bizikoa Delirium Tremens taldearekin egin genuen. Bai. Gero bigarrena Sara Zozaiarekin, hirugarrena egin dugu hain zuzen ere Latzen taldearekin. Gainera ikusi hor da gabatzian, bai, bisitan ekarri zen dituela. Bai. Eta duela gutxi, zer eta kaotikoren erakutsi du. Kaotiko handia, ze onak ez da. Ekarri behar dituzu saio honetara, ezinbestekoa. Gonbidatuta zaudete. Dudari gabe, Gu Xarri eta irrikitan kompainia. hemen musikeruak eta gitarra eta guzti etortzen daia, zesanik ez. Ze ona, gaina makarran xamarra dira, ez da? Bai, pankia dira. Pankiak dira. Aguraingoa dira. Bueno, denak ez dira bai. aguraingoa, baina talde aguraingoa da, eta, karo, aguraino badakizu ze jatorri daukan. Bai. Ona. Eta ze kontatu saio horretan, ze topatuko dugu Bai, hori, da elkarrizketa saio bat, eta elkarrizketa saioa non taldeak eta bakarlaria bizitatzen ditugun beren lokaletan. Joate gara beren entsegun lokaletara, edo beren etxeetara, edo beren lekuetara, eta han beraikin hitz egiten dugu, eta bueno, beraikin bizitzaz, eta beren sormenaz, eta beraikin mirari eta gora bera guztietaz aritzen gara. Sekretu asko kontatzen duzue? Bai, eta oso polita gainera. Jo, esate baterako orain kaotikorena komentatu duzula, kaotikoren lokalera joan ginen, eta konturatu ginen zauketela alako errauts poto batan gordeta. Bai, norbaitena? Hori zer da, errauts poto bat, eta bai, eta baina zeinena da, eta Lapollako bateria izan zen Fernanditoren errautsak. Sekulako harremana izan zuten beraien artean, lehen da bizi errauts eta guzti edukizuten poto hori, baina gero ja egin zuten beren zeremonia hori eta banatu zituzten hautsak, eta potea bertan daukate gutxik. Vale. Ez dira zigarroz errautzak ez beteta ongo, ez da? Hori baina askoz, gauza serioa, guak, Joseba. Ai, ama. Bueno, txokai batzuk esatitu, noiz bikata. Labana ondo moitzezu? Ez, ondo ez. Ez que, ikustu zure aita eta zure badola, baina ez da ditu. Ez deseiteko guztiz, aurrenengo urratza, urrutiaino jungabe. Urrutiaino jungabe, eta orduan etxaizu... Vale. Baina ondo aiz, ondo aiz. Gero, etxean ari naukenean ere, normalean lasaiago aritzen nauk, eta hobeto iten diamen. Claro, hemen beste tensio bat zego. Zu lasai, gaur mingainai ondo man berdi hau, eta bihatzik ez moztu. Vale, hori importante. Vale. Bueno, eta zenbat saio ingo dituzu? Zatikan, irratian bezain bestein behar baituzu? Bai, desente behar dira. Desente beharko dituzu, ez da? Guztira ingo ditugu orain behintzen lehenbiziko kolpean 10. Ja lau prestatuta eta grabatuta dauzkagu, barkatu 5, eta gero beste 5 egiteko asmoa daukagu, datozen aste eta hilabeteetan. Vale. Eta hau, nik ikusiet, sare sozialetan bai, hori da. Txintxilik gatu dituzuela gauza batzuk. Hori da. Gero ez dakit telebista saioan ebai, telebistan ikusteako aukera ongoan, ez, kasu honetan ez da telebistako produktu bat. Kasu honetan da, sare sozialetakoa, irratian keinu bat egiten zaio baita ere, eta gero horrez gain, YouTube eta olako plataformetan. Vale. Osea, sare sozialetan ebai tope. Bai, bueno, tope, gehiago egin beharko nuke horretan. Ze gaur egun hizkuntza horretan dago. Gaur egun, eta batez ere gazte jendea, eta sare sozialetan dago, eta aiei keinu bat egin beharra dago horretan. Saiatzen gara, baina, bueno, ja beste belaunaldi batekoak ere bagara, eta, bueno... Bueno, bondi gazte zaudezu, beti gaina esan desun bezala beti... Kanarik etzaitatea, Jose, hori egia da, kanarik etzaitatea. Ez diat ikusten, onda. Bueno, eta, Joseina, pentsatzen dute bai, zu beti goxatzen ibiliko zala, zu beti humoretxo ikusten zaizu, holako saiokin, jende ilkarrizketatzen, jendekin musika jartzen... Da, bizitzen dudan gauza bada. Ez da lanbidea bakarrik. Ez da lanbidea bakarrik. Nire kasuan da, ez dakit, nire bizitzeko historia bada, ez da? Eta orduan, musika baldin badago, eta gainera musikariak, eta ez dakit zer, eta kantuak aurkeztea, niri oraindik ere sekulako plazerra ematen di Joseba kantuak aurkeztea. Sekulako plazerra. Eta iruditzen ze gainera, benetan, disfrutatu egiten dut hori egiterakoan. Jendeari kantuak erakutsi, ez dakit zer. Askotan, lagunen batek edo musikoaren batek idazten didanean etola WhatsAppez, berarekin elkarrizketa egin, eta gero bukaeran, gehigarri modura jartzen diot, alako disko entzuten ari naiz momentu honetan. Ez dakit, iruditzen zait, nik eskertuko nukeen gauza bada, ez? Zenun musika gabezuk. Ez gutxi. Gu batzu eta tipula gabezela. Bai. Netzako benetako oinarria da musika, dudari gabe. Eta hori gaztetatik ekarri duan gauza bada gainera, Eta beti izan zea DJ-a, musika jartzen, iten, sortzen ere aritu zea? Bueno, etxean eruki ditut gitarra akustikoak, teklatuak, eta hainbat ramankulu. Eta disfrutatzen ditut, eta kapaz naiz notakin eta kantuak eta ateratzeko tola. Baina gero ez naiz ezer egiteko gai horrekin. Nerea beste zerbait da. Nik nunbait ez dut doai hori ekarri, bestek egindakoa disfrutatzen dut. Eta hori erakusten ere bai. Ados.
Eta guantxe zerra izan entzuten, esan dezula, ez dakiz entzuten nahi naiz, ez dakiz, zein dia zure... Ba, beira, gaur, por ejemplo, ona etorri naizen bitartean, etorri naiz, joan den urteko diskorik importantenetako bat entzuten, Giz izeneko talde amerikar bat, New Yorkekoa, Brooklyngoa, disko bat egin dute zoragarria, eta disko hori entzuten etorri naiz, baino hori rock mundukoa den bezala, beste estilo batzuk ere entzute ditut. Bai, eski dana interesatzen. Eta disko entzuten dezu, baina guain ere bai, ez dakit, dakazu MP3 da olakuak, edo etxian diskoa jartzen dezu, kaseta jartzen dituzu, edo nola? Kasetak ez ditu jartzen, baina viniluak bai. Viniluak bai. Iazko udan erosi nuen berriz ere giradiskos berria. Aurrekoan neukan ja zahartuta, eta kapsula pizkatxo bat ondatuta tola, ez nengoen gustora harrekin, eta nire bikotekediari esan nion, erosi behar dut giradiskos bat. Ni badakit orain batez ere musika plataformetatik entzuten dudala, baina horre daukan xarma hori, giro nola dabilen bueltak ikustea, eta ze gauza, eta gainera nola entzuten den ere bai, horre daukan xarma, eta erosi nun, eta, bueno, horrein ez berriz ere viniloak erosi. Desberdin entzuten da? Bai, ezberdina da. Bai. Beste lasaitasun badauka, beste goxotasun bat. Esate baterako, leno MP3ak eta plataformetatik eta musika entzuten nuenean edota CD-tik ere bai, musika entzuten nuenean edo dudanean. Arratsalde osoa pasa ezkero musika entzuten, ja bukerarako buruko min apurba badaukazu. Viniloarekin ez dago buruko min. Hori... Dinekan osaba bate bai, osaba aldazoro. Apa, bai. Abizen horrekin ez da txarra izango. Bai, behaz indarra beha. Hombre! Eta, zeskan diskak, viniluak esaten zuela, diskak esaten ez dakizu. Bai. Baina bere txea junda, guazan, hola, museo bat bezala. Jo, zeon da. Bai. Eta bere txian betian zeon, tokadisku bat, bai. Ez que hori bai gauza politagorik ez da. Ni behin esate baterako gitarra elektriko bat erosi nuen bere amplifikagailuarekin, eta saloian neukan, eta gainera beti eukitzen nuen biztan, agerian eukitzen nuen, ez nuen fundan gordetzen gitarra, eta emazteak esaten zen, traste zarraue jasoko dituzu saloitik mesedez, eta ez nuen, hau dekorazioaren zati bada, hori dekoratu egiten du saloia, eta viniluak etola ikustea baita zenbat disk, hori da zoragarria, hori da, benetan, inspiratzailea, barkatu, oso atzera matiko. Mingaina emo, baina moztu inbiardale bai, tepolina, Mingaina bakatin moztu barra pizkatxo bai, zehari nahiz, oso... Egia zen, irratian, ez ondo da, horrek arrozan geho ondo gorrituko ditugu eta earki geldituko da. Irratian hor, hitzeiteko ere abotza berezia bihar da, ez da? Bueno, zuga abotza berezia da, kasu, zure abotza entzuten da eta ez dakit, bakarra da, ez da? Bueno, hasi nitzanean irratian komplejo apurba nukan bozarekin. Ze bi lagun ginen, Joxan Arratibel eta biok, bera behaza indarratani, Joxanen ahotsa zan, txapo. Irratiko botz, lodi eta, dotori, gizonezko boz dotori hori, ez da? Bueno, nire kasua ez da hori, nire boza da ezberdina da. Eta ni ez naiz ez erretzaile, ez dut alkoholik edaten, eta ez erretola, baina boza hau daukat, familian boza hause dugulako, ez da? Eta ordu emanuen hortan komplejo apur bat etola. Baina behin, sekulako sorpresa eraman nuen, Nacho de Felipere ezagutzeko aukera izan nuen aurrez aurre, eta aurkeztu horreti berak esan zen, hombre, José Etxegarria. Baina Nacho, eta zure boza partikularra da. Joder, begira, zerbait badauka. Zuri kaletikan jote zen nola ez, baina hau irikitzen unian, segituan, hori gertatzen zai, okindegi ez da, nola ogi erostelakoan, da jente, hombre, neun naiz. Normalean beti sorpresa txarra da gainera. Ze, jendeak ez baizetu fizikoak izagutzen pentsatzen dute, bazarela, baztakit Brad Pitt bat, eta George Clooney bat, eta da. Eta, hombre, a ber, guapo, bai, baina horren bestera ez gari, izte. Bueno, bai, dotore, gaur, freke joa, dotore. Aita baino bihurria guaiz, Nire gertatzen zait, askotan zu esan denzuna, nun baiten hitzeiten azte ganean, aita eta, ez dakit, gure abotza emateunez, jendia abotzakin geldiu itea. Bai. Eta, hau irikitzen deunia, guan arten ez konturatu argina no sinala, baina argina no eiz, barkatu zak, ahotsez baino ezagunagoa itxuraz. Bai. Baina igual etzekia bueltaka, o hilara baten zaude, eta ordu nitzeiten. Hori da. Guau, ze polita. Bueno, hemen txe, zigalan buru botaitut, oskolak guantxe barroa botako ditut denak zapore mateko. Nik lan apur bat egin dudan bitartean berak beste mila egin ditu, nindetena da arraia pixka garbitu, hemen baratzu jarri, piperra martxan, eta guain tipolina. Tipolin hori jateko muguko baldin badago ez da txarra izango. Ona, eta hemen, ni beti esaten detena, gaina, zukaldian, batzu txiki bestiak handi bestiak, inbiar dena ondo goxatu eta maitasunak inin, da hori ondo ateatzea beti, ondo ateatzea.
lehendabiziko urratzak eman ditugu, esan duen bezala, hau goxatzen utziko deu, salda aberazten, eta biztartian jungo gea, 7 Santelmoa. Eta hau ehundoko jatetxia da, ehundoko jatetxia, eta gaurkoan ehundoko errez da indigu. Guazen ikastea. Eguardion Joseba, ongi etorri berriz ere. Santelmo Museoan gaude, 7 jatetxean, eta gaur beste errezeta bat egingo dugu. Guazen ba. Zazpi, hemen Santelmon 2021an zabaldu genuen, Maite eta nik. Maite da, nire emaztea, nire bazkidea, nire bizitzaren erdia. 7 iriki genunean, gure helburua izan zan eta da oraindik jendearen errespetua eukitzea. Eta lema hori eukita beti indegu lana. Santelmoko jatetxe hau, 7 jatetxea, euskal gastronomiaren mapan nunbait kokatzea, ez? Hor egotea, hori da gure helburua. Guk ulertzen dugu, konstantziaz, errespetuz eta gauzak ondo inez, produktua ona izaten, sukaldaritzari orduak sartzen eta bezeroak ondo jasotzen, emaitzak etorriko direla, konfiantzen dugu. Hemen 7 dauzkagu 2 proposamen mota. Bat da, pintxoak eta razioak, zerbatxeola informalagua bezala, eta beste alde, hemen jangelan daukagu karta eta dastaketa menua. Bai jolasten dugula, merkatuak eta denboraldiak ematen dizkigun produktuekin. Eiza, dala, karretxukuak diala, neguko barazkia diela, horrekin iten dugu jolastu eta horren arabera, merkatuak ematen digun produktuen arabera, egiten ditugu aldaketak. Bueno, eta guretzat, hemen Santelmon egotea horea da, ez? Da, Donostiako Euskal Kulturaren Museoa, eta guk egiten duguna da Euskal Kulturaren Gastronomia. Eta guretzat lotura asko dago, eta hemen egoteak horea handia da guretzat. Bueno, eta orain, hau dena esan ta gero, sukaldera goaz, eta hasiko gea errezeta egiten. Hementsa gaude 7ko sukaldean, eta gaur egingo deuna da txipiroia plantxan, bere gisatua tintan, eta tipulinan saltsa bat. Tipulinan saltsa egiteko oso erresa da, eta hartzitu tipulinak, eta gurinakin berrintzen ditugu pixka bat, arraiz aldare bai botatzen diogu, eta horrekin egiten dugu krema antzeko bat. Txipiroian plater hau da 7ko sukaldaritza identifikatzen duen plater hauetako bat, ez? Daukagu txipiroia plantxan, daukagu txipiroia tintan, baita ere pelaiuari egiten dion gino bat, eta hori da 7ko sukaldaritza, ez? Betiko errezetak errespetatuz egiten ditugu gureak. Gero txipiroiak tintan egiteko, erabiliko ditugu txipiroiak, zatituta oso txikik, tipulina, piper berdia, txipiroian tinta eta salda pixka bat. Hori, barazkia sukaldatuko ditugu, txipiroia botako deu, utziko ditugu sukaldatzen, tinta botako deu, arraiz salda pixkat eta ardo pixka bat. Oan dela gutxi gara bera 3 urte edo hasi genean egiten, dastaketa menuan dago, kartan ere badago, eta arrakasta badu. Erabiltzen ditugun produktuak, batez ere txipiroiak, arrantzaleak, hemen garaia danian, hartzen dizkit txipiroiak hemenguak, kongelatzen dituen niretzat, eta ekartzen juten da. Nik behar dituen hainean. Txipiroia plantxan egiteko, ez dugu gauza handirik egingo, txipiroia ondo garbitu, eta plantxan buelta eta buelta. Gorritu dadila, eta listo. Gure etxean egiten duguna da asko gisatu. Salda asko, lapiko asko, eta hori da gure sukaldaritza. Plateraren muntaia egiteko, jarriko dugu lehenengo tipulinan saltsa, gero txipiroia tintan, eta txipiroia plantxa gainean. Gero bukatzeko, jarriko ditugu elementu batzuk, diela tipulinak ospindutak, belar batzuk aromatikuak,
eta tintakin egindako galletatxo bat, hemen egiten ditugula. Bueno, Joseba, hauxe da, atera zaigun txipiroia gaurko hantan. Hemen gaude, Zazpi jatetxean, San Telmo museoan. Nahi dezutenian, etxian bezala. Agur. Hau, Paul, eta, bueno, gu gaur arroza errain berdeo baino, txibi hoi, Horre pinta zeukan, gainera niri txipiak, zema gauza erra da txibila, Eta holako mimuak initean nian, eta holako maitasuna eta artiakin, Artistaek, Paul, Bai, dudari gabe. Oraingoren ez, Juan, baina aurretik Donostian zentroan zuten tabernara behin baino gehiagotan joan itzan. Eta, disfrutatu ere bai, Joseba. Area pasatu beharraiz. Osea, anaia ere honu hauen dela gutxi, tezen txani, earki jandila. Bueno, zuek ni baino gehiago dakizu gainera. Utzi behar diazu asko gustatzen zaian gauza bat egiten, hola, sukaldeko programatan eta hola. Bota, zer. Hauxe. Bai, Oso ondo da, hori, ze ondo zoazen, Joseba. Hoi beste batek bai esan zilengo baten hemen, eta platera zikina eta utxik aldeo zuzure aitakiteun bezala garbitzen olezina. Ondo goaz. Bena etxian ez tala usaitzen, Bueno, jarraituko gure errestigan. Erskerrik asko, zukaldari, eta aurren arte. Baitu hemen, tipulina, piperra eta batzu jaia goxatzen nahi da, laizte ringo deuna da, tomatia raiatuta bota bertara. Eta egin behar deuna dare bai, limoia raiatu. Baitu, hemen ontzen jartzeko pixkat, garbitu ditugun zigalen gorputzak. Hemen, ingo deuna da, baitu, buelta, behin eman, daia giratu inbiarra. Bai, hain gutxi, Bai, bakarrikan nahi deulako horilla, txuia ez deuna ez detako. Ze gaizki egiten duan hori orduan, nik Joseba. Bai, ez zuki merzu, azeitez hor, Nik kasi beste aldera arte. Vale. Hemen gaina ez da irratia eta dana ikustea, Trampa daukazue. Bueno, hemen jarraitzeko behitu, irekin bat eman dio, eta ez dugu askoz gehiago ingo, Irekin bat eman, ja, itxaldu, eta hemen beruan utziko deu, ja, sustantzia hartzeko. Bueno, 10 totem. Zehazki, jutezeanian behien entzaiu lekuta, zu bezalako musikero mitiko bat, behaintzako ore bat izango dare bai, zurekin elkarrizketan egotia eta, ez? Bueno, ez dut pentsatzen, baina, gustora joaten naiz eta oso ondartzen haute. Eta saiatzen naiz beraiek ere eroso sentiarazten, ze kamarakin eta beti ez dia gauzak errez izaten, ezta? Gainera momentu batzuk guk ere errepikatu behar izate ditugu, zerbait esaten hasi eta nik galdera egiterakoan hanka sartu edo ez dakit ez, igual gauza bat ez dela ondo esplikatu edo bat edo beste. Orduan baditu bere lanak, baina, fenomen hartzen dute. Eta oso gustorari naiz. Gainera hori sekretuak ezagutzen, ze instrumentu erabiltzen dituzten, ze garrantzi daukaten instrumentuei berarentzat. Ze hori oso importantea da. Musikan ez gara konturatzen, baina gitarrista batentzat, bere gitarra, bere amplifikadorea, bere pedalak hori bizitza da. Hortik ateratzen dira soinuak, Karo, hor dago mirari guztia. Eta, asko aldatu da, irrati aldatu da bezala hain urte gutxin musika iteko moduare bai aldatu da, ez da? Bai, aldatu da, dudarik gabe. Bai, gaur egun elektronika pisu handia dauka. Elektronika pisu handia dauka. Eta gaur egun talderi rockeroenak ere asko eta asko elektronikaren inguruan eta ari dira gauzak egiten. Gainera ja beste musika mota batzuk ere entzuten dira eta beste musika mota batzuk entzunda, orduan estilo horietara ere moldatu behar duzu. Jo, esate baterako, Joseba, gu gaztetxoa ginen, ni batez ere gaztetxoan itzanean, oso tipikoa zen rock munduko entzuleak eta ez dakit disko musika entzuten zuten entzuleak ziran bi uniberso aparte. Elkar ez zuten aguantatzen gainera. Eta guain bateratu india, ez da? Gaur egun rokak dantzatik pilo badauka. Hori gertatzen da, gaur paella bat ite du eta haragila, tarraia eta dana barroa. Bai. Ez alda hori, mari montaña eta... Guk ala egiten dugu, Ni dueti dana, zukaldean amatet. Eta, gero, entzaiu lekuak ere, pentsaten dezen, leheno bezala jarraitzen dute arrautz kajak inda beteta? Batzukola jarraitzen dute, oraindik. Bai, Batzukola jarraitzen dute, eta oso poliki izan zen, Sara Zozaiarena, Sara Zozaiak egiten duen musika da, oso etereo, hola, lasai, suabe, hola, elektronikarekin jokatuz eta hola. Hala ere musika hori ez du bere etxeko logelan egiten, baizik eta lokal batera joaten da horretarako. Eta alboko lokaletan ari dira rock taldeak jotzen. Orduan, alboko rock taldeak gehiago entzuten dira, bere egiten ari dena, baino. Bere xume, suabe, eta eta ez da, baino, alaxi inspiratzen omen da bera. Eta handi dator bere musika guztia. Ona. Gila esan, zarautzen badauan, Biztanlegreko hauzuan, ez da, ensaio lokal bat, eta ni ustez, ez dakik Gipuzkoan, Bizkaian eta Araban ez dakit aladan da Nafarroan, baina
eraikuntza antzeko, ladriozko eraikuntza hexagonalak eta hola, Bai. Bueno, ez, orain edo gaur normalean... egun, igual pabelloietan, da leku bereziagotan. Bai, hori da, normalean bai. Garai batean sekulako arazoa zen taldeentzat eta musikarientzat lokal bat lortzea. Hori gaur egun ja erraztuta dago. Hombre, kostotxo bat badauka, baina, bueno, ez da garai bateko behintzat imposible. Gaur egun ja talde pilo bat aritzen dira ingurune berean entzaiatzen detola. Seguruago ari dira, lapurretak eta ekidin egiten dira, babestuta daude, eta, bueno, beraientzako... Bai, gaur dirua dago materialetan, ez da? Dari gabe, benetako fortunak, Bai, ez da. Kaso batzutan, benetako fortunak. Eta fortuna ekonomiko eta sentimentalak. Bai, dudik gabe. Bai, zuke esan dezuna, zure instrumentua da, eta era bat. Asko bikotia, baino gehiago maite dute, ez da? Bai, eta ala behar da gainera, ala behar da. Bai, erraminta, laneko erraminta, eta azkenian, erraminta aldatzen baizue, ez da... Jose, niko nik endu dizkiot gehiena gustu dut, Bai, nahiko limoi botat jo gorrei, bai. Gehiegi? Ez, ondo, vale. ondo. Oain gatza tanto botako jondik, olio tanto bat ere bai, horrelaxe, olio tantotxo bat ere bai, eta mentxe 11 utziko dugu. Vale, ezin jobe. Betu gauzatxo bat gehiago botako jo. Bere xilpikatu pixka botako jozu. Vale? Ja, arginen otar bat egin zauela. Bai. Hemen dikan, ale pare bat kendu, txiki-txikin, eta bertara gota. Ale pare bat. Bai, osto batzuk. Vale. Betu, horrei harrapatzizkiozunakin nahiko. Betu, sustarrak kendu, eta ostokin bakarrik gelditu. Bale. Haurek kendu orduan zati haure, ez da? Hobeto. Beira. Bueno, eta, noiz izan zen irratian hasi zinanean lanian, zenbat urte pasaria? Laurogeita bederatzean iritsi nintzen... Ezaten nun, bai, bizitza guztian entzuten izula, eta ni, betu, lau urte txoneskan orduan. Benetan? Bai, berroi dazkagoantxe. Eta ni bezain gazte zaude? Ez, zu ni baino askoz gazteago zaude, Joseba. Askoz gazteago zaude. Ez, hori, laurogeita bederatzean izan genituen lehendabiziko aprobak. Karo, garai hartan, ni Bilbon bizi nintzen, eta kazetaritza ikasten ari nintzen, zenere arreba kazetaritza ikasi nahi izan zu, baina gurasok esan zioten, ni baino zarragoa, 6 urtez, eta esan zioten, etzara Bilbora joango kazetaritza ikastera. Zuk ikasi hemen beste zerbait, eta orduan, berak filologia egin zuen. Eta gero, nik ez dakit hortik edo musikaren gatik edo zergaitik esan nuen, nik kazetaritza egingo nula. Eta kazetaritza ikasten ari nintzanean, han Bilboko irrati libre batzutan aritu nintzen, Txomin Barullon, Gramolan, eta horrakoetan, egunkari batzutan ere kolaboratzen du, musika diskon kritikak egiten eta hola. Eta eguberri batzutan etxera etorri nintzanean amak esan zian, Euskadi irratian ari di esaten jende gaztea behar dutela musika aurkezteko. Karo, nik orduan 21 urten euskan. Orduan gaztean nintzen. Eta, joan nintzen, deitu nu, probak egin zizkiguten etola, eta hortik sortu genuen 90ean gaztea irratia. Gaztea irratia, zuk sortutako... Bueno, a ber, EITB-ren barruan sortutako egitasmo bada, baina, esan nahi nuke... Lehendabiziko urratzetan horrontzina. Hori da, bai. Ze, ona. Lehenbizikoa. Eta bertan egin ditun, 28 denboraldi. Gaztean, 28 denboraldi egin dituen. Eta gero ja konturatu nintzen... Bai. Gero ja esan nuen, ja gaztetik ez daukazu ezer, eta konturatzen nintzen, lankide batzuk neuzkan eurekin irratian, haiek munduan denborak gutxiago zanamakiten nik irratia maina. Eta esan, hemen zerbait fallatzen du. Eta, azken 8-9 urte hauetan ja Euskadi irratian ari naiz. Oraindik ere musikari lotuta. Ja gaztean, ja enauten nahi. Euskadi guendikan, beste zenbat urte hon behartzea hor. Eta niri usten diaten guztia. Usten diaten guztia. Goxatu iten dezu irratian. Bai, polita da. Bai, medio polita da. Komunikazioa da. Eta komunikazioa da, ni beti esan du, komunikazioa da gizakiak asmatu den asmakizunik garrantzitsuena. Komunikazioa dagoenean hori da, eta, hortatik bizitza hortan lan egitea. Gizakia komunikazio gabe, ez da? Karo. Nola zoaz horrekin? Ez dakitzen bat txikitu behar den, Jose, ez dut gehiagik txikitu igual, enaiz. Ondo aizea. Bueno, eta irratian, egunero alitzen zea? Egunero, bai, egunero. Astelenetik ostiralera. Vale, astelenetik ostiralea. Gero larumatetan kolaboratzen. Zuzenekoak izaten dira? Beti zuzenekoak. Hombre, tokatu liteke egunen batean edo opor garairen batean, hola zaigu grabaturen mazartzea, baina aldela beti zuzen. Hombre, eske, klaro, irratia zuzenekoa behar du izan. Bai, zuzeusten dezu grabatutako irratiek, eta azkenien ez da gaxarma berdina, ez da? Nuke esango. Eta gero esango diazu, beti konturatzen zara grabatua dela? Ez, hori ere egia da. Baina ahaldela bintza zuzenean egin, berda. Eta hor irratian noiz goxatzen dezu gehiago? Musika jartzen, zure den lana dela DJ-an aitia, edo jendi elkarrizketatzen, edo notizik ematen? Orain badaramaki denboratxo bat ola elkarrizketa gutxiago egiten etola, batez ere musika eskatzen diate saio honetan, eta orain ari naiz batez ere musika jartzen etola.
nik musika jartzen ikeragarri disfrutatzen dut. Gainera, ez dakit, ez gara konturatzen igual, hola, norbait irratian hizketan ari denean etola eta musika aurkezten ari denean, baina musika aurkezteak bere komunikazio mota dauka. Eta da, ez zuk hitz egin behar duzu kantuaren zati konkretu batean. Baldin bada kantua beti dauka, intro musikal bat, gero abeslari hasten da, gero dauka, bertso ezberdinak, gero dator estribilua, bertsoak, eta ja kantuaren bukera. Orduan, zuk normalean hitz egin behar duzu intro horren gainean. Eta zu hizketan ari zarenean, zu isildu orduko kantaria erasten baldin baduzu, hori jada. Ja, indezu. Claro, horretarako gauza asko kontrolatu behar dira. Batetik zu esaten ari zaren, bestean nola datorren kantua. Kantu ezautu behar ez du, ez da? Bai. Orduan baditu bere gora berak etola. Oain, hori konturatzen zarenean, pixkanaka ateratzen ari zaizula, tolako gauzak hori jada zoragarria. Goxatzen aztezea hor. Bueno, goxatzen zu mordo bat. Ierte zaizu, goxatzen dezula. Gero ze indarrakin hitzeiten dezun, ze gogokin, nola sartzen zean irratian. Sinistuta, ez? Bai. Ni irratia entzulea naiz, oso entzulea naiz. Adibes nik autoan beti irratia jartzen dut. Ke bueno. Bai, azkenian, kantuak, gaur egungo gaina kotxek ez dakala diska sartzeko eta kasetak sartzeko eta, azkenien irratia jartzen dut, eta beti hor joa, zuekin, abalde batea, o bestea. Eskerrik asko, Joseba, benetan eskerrik asko, eskertzen da gauza da. Jo, begira, hor esaten nuena sinistutat hori, ni naiz, dakizu bezala, Ramones taldearen jarraitzaile sutsua. Ramones taldekoak dira New Yorkeko talde bat, punk garaian, hori piztu zuen talde horietako bat, ezta? Eta beti salatzen zitzaien oso musika simple egiten zutela, bi akordekin kantuak egiten zituztela, ez dakiz zer eta olako gauzak. Baina hala ere, beraiek hainbeste sinisten zuten, egiten zuten hortan, nik ere hori bukaeraren jodaramakit, ezta? Igual egiten ari naizena da munduko gauzari simplena, onartzen dut, baina ni sinistut egin behar dut hori. Eta ni horrekin alduan guztiarekin aurrera noa. Eta, geho esatezan bezala, guan esatezun bezala, sare sozialetan egotia segarrantzitsua dan, emateunez, ia dana sare sozialetan daola, irratia, badibes, telebistaz izanen ematezune bai, irratian amaiera etorriko zala, baina irratia hor da, hobeti, ez da? Ze ondo datorkean hori. Bueno, badakizu, MTV telebista katea hasi zen 80ko hamarkada hasieran. Eta MTV katean jarri zen lehendabiziko bideoklipa izan zen The Buggles, talde ingelesaren Video Kill Radio Star. Bideoak hil zuen irratiko izarra. Begira, irratiko izarrak, ez dakit, irratiak oraindik ere hor jarraitzen du, telebistak ere bai, eta bideoak ere bai, baina MTV katea bukatu da. MTV katearen musika emisio guztiak eten dituzte. Eta, ze gauza bitxia. Bai, irratia... Sare sozialakin da telebistakin daltzeko zozek gertatu laike. Ez que nik usten hasieran sare sozialak oso xarmangarria zian, baina guain, gauza eharrak asko daude, baina beste asko ja okertzen hasi die, bai, ez da? Eta batutan, guain sare sozialetan, ez dakit, propaganda gehiago dago telebistan, baino. Bueno, hori medioetan ere bai, propaganda esatun duan ez dut esan nahi publizida, esan nahi dut, hor ja beste nere gaietako bat ikutzen ari zara, ze preokupatuta nagoen momentu honetan, medioetan dauduen gauzekin, ez da? Ze medioak ez dira bilakatu informazio bideak, baizik eta bilakatu dira askotan propaganda bideak. Zureak eta zure aldekoak puztu, eta zure aldekoak ez direnak zapaldu. Oso triste iruditzen. Bueno, Joseina, hemen, behitu, perexia bertara botako dugu, zatikan hori gero plantxen ningo dugu, baina hola, sartaian, txitxa, buelta, eta gero gainen jarriko izkeu. Behitu, hau hemen utziko dugu, loitzen lasai. Gehiagin loitzen bada salda gehiago botako jo, zatik gaur nahi dugu saldatxua gelditzia. Baizu arroz batzuk, risotuak krematuak diala, arroza normalian paellatxoak eta lehorrak diala, baina arrozak saldatxuak gauza eharra dira, gu oso amorratuak gira etxian, eta gaina erresago da puntu arrapatzia. Erresago da puntu arrapatzia. Bueno, ingo dauna da, bitarten erreportai bat ikustea jungo gea, eta gaur, San Blas eguna danez, jungo gea, bai. Nik ama blasa nuen. Bai, Bai. Ona. Ja fasada zoritxarrez, baina bueno. Ordizira jungo gea, eta bertan garinok indegikoak ingoigu, hola, opil beresi bat. Ez betiko San Blasa baizik eta ogiar bat. Oazen ikastea. Kaixo Joseba, eguerdion, ongi etorri berriro Ordiziko garinok indegira. Gaurkoan, San Blas eguneko ogi errosko tradizionalak egingo ditugu. San Blaseko ogi erroskoa egiteko simplea da. Berez, ogi normal bat imar da, eta gero, forma baten zaio errosko itxura, korte batzukin, labera, eta holaxe saltzen dugu.
Zergatik da famatua errosko opila hau ordizian. Ohiturak dira, tradizioak, eta gainontzeko herrietan, ondoko herrietan ez da ezagutzen tradizio hau, ez da eramaten aurrera tradizio hau. Ordizin bai, eta gu daukegu suertea jakituri hau hartzetik gure guraso eta aurrekoetatik, eta gaur egun guk egiten dugu garinjokindegian ogi berezi hau. Lehenik eta behin, irina, gatza eta ura nahastuko ditugu, eta ere gehituko diogu legami pixka bat eta amaorea. Amaorea azkenean da gure legami naturala guk egindakoa irina eta ura nahastuz, egun batetik bestea eta urtean urtez, egindako amaore natural bada bere bakteriekin eta bere legami molekulekin. Orduan, beti ematen dio kutsu hori gure ogiei eta bere zapore karakteristiko hori. Ogi erroskoaz gain oso ohikoa da San Blas egunean San Blas tortak egitea. Dia torta txiki batzu bezala, gaietazkoak eta glasa txuruetekin gainean. Eta normalean gainean idazten dugu San Blas txokolatea. Dena nasi ondoren eukiko dugu ogi masa bat, honei forma bat emango diogu barrana, eta ingo dugu errosko txiki bat bezala. Hori batu, korte batzuk egin eta fermentatzen jarriko dugu. Eta hurrengo egunen arte kamaran edukiko hotzean, masa hori ondo egin dadin. Bere erreposoa eduki dezan eta ogi hori osasuntxua izan dadin. Hurrengo egunean atera, fermentatzen utzi pixka gehiago behar baldin badu eta labera sartuko dugu. 210 gradu, 215 gradu eta sartuko dugu. Ordu erdi pasa ondoren, aterako dugu ogi erroskori eta edukiko gure ogi erroskoa. San Blas egunean ere oso ohikoa da elizara joan eta bertan elikagaiak bedenkatzea. Hori da honen kutsu bat. Azken ogia egiten dugu zati txiki horietan bezala zatitu, koska horiekin, eta hori gero ematen da familietara eta familiko kidei ematen zaien ogi puska hori. Horregatik da eta oso praktikoa ogi erroska hau. Bere praktikotasuna ere aurkitu zaio, bere egiteko moduari. Hau da dena, Joseba, orain badakizue, ordizian ohiko diren San Blaseko tortez gain, ogizko erroskoak ere baditugula. Mila esker eta hurrengora arte. Aupa, Juanjo, gora gozobiliak, eta jarraitu horrela, eta gainontzekoa bakizue. Olako leku eharreta jun, eosi, etxe eman da goxatu, Eta disfrutatu. San Blas opila. Zen olakoa. Gaina estariaren zato son omen da. Bai, ez da. Egunekoa. Ezin obia. Bueno, gurean jarraitzeko, behitu nek 6 txura hartzen daian, Guain, nola bakalioa gota joan da bakalioa gatzatua zan. Guain ingo deuna dastatu pixkat. Bakalio horreke bere gatza puntua eskatzen du, eta gatzatu gia ezeoteko. Orain arte gatzi bota gabe zen ukan. Pixka bota eta ziren barazkiei. Nazu behitu, zu probatu. Zu geho jan, zu zenian jan, eta? Oso goxua da, baina tanto bat botako jot. Ingotena da hemen. Ja badauka bakailu zaia. Bakailua, sigalatxuana, azafra jare bai, azafra izalia zea. Bai. Gaur bere bai. Dena sumatzia da, dena gehitzia da. Hoi da. Bueno, hemen jarriko etena da, hau berotzen. Sigalatxoiek bertatik pasatak gero gainen jartzeko. Eta hemen ingo izutena da, behitu, batzui bat ateako izut, aliolia prestatzeko. Bale. Eta ingo zuna da, erdila ekiloria eta erdila oliba olilua. Bai, Bai, iten dezu... Egin izan dut, maonesa askotan egin izan dut etxian. Eta inoiz ez dut egin olibarekin oso markatua da. Bai, baina nola pixka garriko deun. Eta eramango duen aliolia, guztet erdit, batzutan oso honekin iten dut. Batzutan iten dut hau, eta ospina pixkat eta oliba pixkat. Bale. Baina batzutan, ni aitak etxintan olibak initeu. Benetan? Bai. Ala iteu, da esateu gaina ala da, Olio bakarra da olibana. Hori da, bestea dia... Zeba, olibatik ateatzen dalako. Karo. Beste dana dia refinatuak eta industrialak eta ez dakize prozesu pasaitu eta ez dia inosasungarriak. Eta alioli berezi bat berez da oliba olioa eta batzuia. Bale. Majatu,
eta eundoko alo... Gainera, Josebonen inguruan galdetu nahi nizun, nik esate baterako egiten dut, bueno, nik ez dut aliolirik eta egiten, baina maonesa egiterakoan arrautza jatzen dut, gaz pixka botatzen diot, gero ozpina ere bai, eta gero oliba botaz joatzen naiz hori loditzen, ezta? Bai. Batzu badakit ez dutela horrela egiten. Nik dana botatzen dut Dena, azeretikan. bai, hobeto. Ba, garrantzitsua da, behian mantentzen bazu, beha jungoa pixkanak agartzen. Eta ez da iririk dana sartzen. botatzen bazu, eta hola azten bazea, orduan bai, moztu itezaigu. Niri etzait inoiz mozten. Karo, pixkanaka botatzen zulako. Bai, bale. Hori ideia hona da, asko mozte zaio nahi, hobeto da pixkanaka botatzen ibiltzia. Bai. Bueno, ningo izutena da hemen, batzu ja bota, makinak erresago harrapatzeko lausatitan ningoet, horrelaxe. Eta hor bota guain, arrautza, gatza, ospin pixkat, eta olio pixkat bakoitzetik pixkat. Eta ez mozteko truko hona da, arrautzak bihatz batin badu, beste bihatz bat bota oliba oliona, eta beste bihatz bat ekiloriana, bale? Eta hor, geho behien mantendu. Nik gatza eta ospina Bota oso gutxi, Bai, bota guantxe pixkat. Baina berri zateu, Bestela sosito gelditzea, Eta gu sosito etzaigu gustatzen, Nik olakoa botatzen dut, gehiago behar dezu. Pixka gehiago. Ez que, karo, olibarekin bakarrik ohituta dagoenarentzat, eta ospina... Rit! Bai, Txorrota badat. nik hoxe, oso gutxi bota dut, Bai, pixka gehiago, a ber, pixka gehiago. Horrelaxe, oso Bai. bai, ospinak egitzei gota. Ez, Zeratik, gainak geho beti gatzan puntua eta oliban ospinan puntua gero alda gehiago gota. Bai. Pasaba geha, Eta ura ja ez dago. Ezin datea. Vale, bueno, orduan, horren beste oliba olio, zea? Ekilore, Bai. eta oliba ere bai, beste beste. Bueno, ze musikari elkarrizketatuko zenuke? Bueno, guain batzuk gehiago, zenbat saio behar dituzu? Lau esan dituzu, bota dituzuela, zenbat gehiago botako dituzu? Egingo ditugu guztira 10, horti dator, 10 totem, atal honen izena. Vale. Eta, bueno, ez dakit zein elkarrizketatuko ditugun hemendik aurrera, baina, bueno, hola irratian etola egin ditut musikari importanten elkarrizketak, Elkarrizketatu ditut, esate baterako Red Hot Chili Peppers taldekoak, Metallica taldekoak elkarrizketatu ditut, Guns N' Rosesekoak ere bai, eta hemen Euskal Herrikoak, gehienak. Eta hoien artean esate baterako nere guruetako baden Juan Carlos Pérez, itoizekoa. Juan Carlos Pérezi elkarrizketa egiteko. Eta, badao baten bat gelditu zaizuna horrez, gustatuko litzea. Hombre, lehena esan duan bezala, nire taldea, beti dani Ramones talde izan da, eta hoiek denek egin diate ies. Eta ja, gainera taldea sortu zuten lau haietatik laura falta dira eta hori itzen posible izango. Egia da, Marki Ramon, taldeko bateria jotzailea azken urtetan batez ere izan zena, oraindik ere ari da birak egiten, beren kantua jotzeko. Eta talde hortako kantaria euskalduna da gainera. Bai. Iñaki Urbizu. Pela jauna, Gasteiztarra. Osea, zuek ez ze izango den punki batentzat Marki Ramon atzean baterian eta Ramonesen kantua kantatzen aritzea. Hori da loteria tokatzea. Loteria tokatzea. Eta, orduan, eta... Joey Ramon bat, hola gustora elkarrizketatuko nuen. Ja ez da zori txarrez posible. Eta, baten bat, bai, sartu beraino, Bebe janeuki. Goiko ala beko botoia. Beikoa eman. Bekoa. Eta ez moitu, Bea jungo harrapatzen. Eta, baten bat hola, mundu mailan esango zen nukela hause elkarrizketatuko nuke. Guain esan bizikan da ona. Vale, bizik. A ber, alta guain pixka, suave. Goraino gain. Está listo? Indeu, bai? Bai, jazta usteko maua? Listo da gaboi. Eta hori bai, behitu. Nik olioak eta danak desagertu arte aritzen, Joseba. Venga, ba eman beneiko batola. Venga. Bueno. Orain bai. Guain ezin hobe. Venga, hau kenduko deu. Hau listo. Kuse zuze errez. Ibili gabe botatzen. Bai. Vale. Orduan etxia maionez eteuna zuzea. Bai, normalean bai. Lehen bizi dastatzen duena ere bai. Egin eta dastatu. Ogi pizkatekin maioneza ja. Hori da hori inventua. Egia esan bai, ala. Bueno, Rosalia, elkarrizketatuko nuke gustora, esate baterako. Bai, puri-purian dago, baina, ez da? Bai, puri-purian dago, momentuko bat, esaten azita. Denbora dikoa puri-purian, ez da? Bai, lehen da biziko diskoak Los Angelesek ez zuen izan alako boom erraldo iri, baina sekulako diskoa da. Baina gero ja, El Malkerer egin zuenetik, eta Motomami, eta orain egin duen Lux zoragarri honekin, bueno. Baitu, ni Rosalia ikusi nun behin. Aiba! Elkarrizketatu ez, Ikusi nun, Bilbon, nola da festivala handia hoiteana? Bime.
Dime jaialdian? Ez BBK Laiben. BBK Laiben, hemen lagun batekin, Adrianekin nion gainea. Bai, elkarrekin ikusi gendun. Bai, Adrian eta Bitok. Eta, ondo? Ondo, jende getxeki iztugi, eta hain leku handia baino iztugi. Sukalde handietan zaudete ohituta. Sukalde handietan ohituta. Beitu hemen, bakailua, zigalatxua, horrela, Eta hori gara jontan, ez daukat erlojuri, baina ja... Hemen daukat erlojua eta hori ez aurreratuta diala doa. bostak, ez diala bostak, Aurreratuta doa gaur erlojua. Bueno, eta hemen txekarriko deuna da, hola, alioli pixkat, erdin. Ez dakit nork egin duen alioli hori, baina ze ondo egin duen. A ver, naztatzen dugu pixkat, hola. Ze ondo torri zai oliba, o ez? Joder. Wow! Baina, joder, baratxuria, bixigarri. Wow. Bueno, eta aitak esateziak, ez egin despistatu jose, bere zila. Bueno, hemen dakau, gaurko arroza, bakailu zigala, eta saltxatxua. Eskerrik asko, Joseina, ore bat izan da benetan, zurekin hemen izatea. Eta ea entzute jau beste urte askuan. Irratian, telebistan, sare sozialetan, edo Zukal herrian. Eskerrik asko benetan. Animo, hone egin dizuela. Eskerrik asko.